Urrian emeretzia, martitzena, guaixie, soso gorra, zorionez, baina... Eta aurrengo gunetan, euri apuruet iragarrite badaude, guk ipini dugu martxan ureztatzeko sistema. Aldaen horrian ezin dugu asko behin, baina, bueno, bintzat apur bat, hobetzen dugu, aurkezpena. Bueno, hemen da lehenengoa, urteko handizena ziurrenik, eta ikusten da nahiko heldute dauela, guaixeren eraginez, aretsa Amerikarrean, behar bada ia azten dan, aretsetan emoten, ondo emoten, bintzet, eta ziurrenik hau aprobetzako dugu gero ere iteko, nahiko heldu edalako. Txikitsu hau da atzo itxitakoa, ez da aldatu behin. Eta ikusiko dugu, ze inguru honetan, egon ziren horako txikitsu batzuk, ia baten bat hasi den atzotik ona. Hemen beste batzuk. Inguru hau atzo aprobatu ureztatu gaino. Ez dakit honen ondorio izango dan. Ikusten dena da, bai, txapela guaixen eraginez oso argi dauela. Hauze, atzo itzitako bada, eta atarata dau, danadakoak atarata. Hau bipolitxe. Horra derra. Inguru hau be ureztatu dugu, ikusiko dugu, ez dakit. Baliteke hau be ureztatzen emaitza izatea edo beste barik. Ikusiko dugu, ia beste hauen. Bueno, atzo itxi gaino zenak. Bere horretan, betiko lez. Hemen txikitsu bat, bizerko zeuzerazten dan. Ez dakit ba. Oso politxe. Eta hau ziurrenik gaurko azkena. Bueno, gaurkoa 550 behin garbitute. Igartzen da ziku dauela eta ur faltan gauzela. Orduan, ziurrenik urrengo gunetan eurizein arte bintzat apurretu behantza ingo deu. Bueno, ez da txarto, ez da?